Europako ganbera, ustez Europa berme demokratikoz josteko misioa duena, gero eta eskuinerago, baina, eizue, lehenago ere ezote zen zertxo bait eskuindarra, eta haratago joan da, hainbeste familia politiko ez dakigu non dagoen honezkero bakoitza, baina Palestinako auzi erdigunean jarrita ez ote dira gehienak nahiko eskuindarrak, tira, Gabon eta ongi etorriak, kolpez kolpera, Europa zoragarri honetako, biharamuneko, kolpez kolpe honetara. Eta giza eskubide oinarrizkoenak aintzat hartuta, hori baldin bada ezkerreko izatea, eta ez eskuineko populismoak alde batera utzita, zenorako kanpaina berezia, eta ondorenean baten batek badaki, boto eman baduzue, ezazki zuen botoak ze taldetan bukatuko duen, tira, lana errezte aldera, Palestinako auzia erdigunera ekarriko dugu, eta ganbera horretan zer esango ote dute ordezkari batzuk zein bestek, ze esate baterako, Alemanian ekologista eta berdeek, tira, Israeldarren alde ere egin duten. Egoera bitxia, Europa bitxia, ala, akaso lehengo Europa gero eta gordinago, gatazka gehiago izateko ez dakit erdibidea edota kuoruma bermatu behar duen Europa hori baizue. Gauzak okerrera egiten segitzen du eta ustez ia Europarra den estatu hori Israeldarra txikizioa oraindik ere gehiagora eramaten ari da Gazan. Genozidio bat mahai gainean, eta beste behin ere Euskal Herria mundu zabalera. Gernika, Palestina. Yeah. The people, they won't leave. What is threatening about divesting and want a piece? The problem isn't the protests, it's what they're protesting. It goes against what our country is funding. Block the barricade until Palestine is free. Block the barricade until Palestine is free. When I was 7, I learned a lesson from Cuban Eazy-E. What was it again? Oh yeah, fuck the police. Actors and badges protecting property in a system that was designed by white supremacy. But the people are in the streets. You could pay off Meta, you can't pay off me. Politicians who serve by any means. APAC, Kufi, and all the companies. You see, we sell fear around the land of the free. But this generation here is about to cut the strings. You could ban TikTok, take us out the algorithm, but it's too late. We've seen the truth, we bear witness. Seen the rubble, the buildings, the mothers and the children, and all the men that you murdered. And then we see how you spin it. Who gets the right to defend and who gets the right of resistance. It's always been about dollars and the color of your pigment. But white supremacy is finally on blast, screaming free Palestine to their home at last. We see the lies and claiming it's anti-Semitic to be anti-Zionist. I seen Jewish brothers and sisters out there and riding in solidarity and screaming free Palestine, with them organizing and learning and finally cutting ties with the state that's gotta rely on apartheid systems. Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Je signerai dans quelques instants le décret de convocation des élections législatives qui se tiendront le 30 juin pour le premier tour et le 7 juillet pour le second. Nous sommes prêts à exercer le pouvoir si les Français nous font confiance lors de ces futures élections législatives. Nous sommes prêts à redresser le pays.
Eta halaxe, Europa eskuindarrari buruz hizketan hasteko, goazen hautatzera, ze hautatzeko asko dagoenez, etxetik, gertutik, zer demontre gertatu ote da, Lapurdi, Nafarroa Bera eta Zuberoan, tira, hirigune nagusietan eskuina jaun eta jabe, eta ez dakit, momentuan bertan, pentsatuko ote zuen Macronek halako jokaldia, baina ziur ondo aurreikusitako erabaki politikoa, hauteskundeak, Asamblea Nazionala desegin, baten batzuk ez badakizue kongresua desegin, eta tira aurrera. Maider Galardi, atzenolako gaua igaro dugun Bart eta zeinen ondo ekin diogun asteari, eskuina hemen, eskuinean, zakit, esaten da ezkerreko hankarekin astea eguna, baina ez gaurkoan eskuinekoarekin, ondo zanpatuta gainera. Gabon, eta bai, eskuineko hankarekin hasi dugu gaurko eguna berriro eta hasi dugu astea, baina eskuineko hankarekin gentozen ere bai, Europa ematen du orain bapatean sekulako birajea gertatu dela, eta gertatu dena da, larria den arren noski, Europak eskuinerago jo duela, besteak beste von der Leyenen alderdiak irabazi dituelako aulki gehiago, ezkerrak ez duelako lortu, alderdi sozialistak galera batekin esan dezakegu eustea lortu diola, ezkerrak galerak izan ditu, eta egia da, ultraeskuina purka-purka naiz eta segurazki ez espero zena bezain beste, baina bai gorakada nabarmena eduki duela eta batez ere hainbat herrialdetan nagusitu dela, ez? Eta uste adibidez Frantzia eta Italia bezalako herrialde fundazionaletan, Europako Batasunaren herrialde fundazion bi horiek ultraeskuinaren aldeko apustua egin izana, iruditzen zait arriskutsua dela. Beraz, horrek zer esan nahi du, ez dela agian momentu batean espero zen ondamendia, baina eskuina bat zen jada Europar Batasunaren tendentzia, eskuin horrek biratu duela are gehiago, ez da? Eta horrek kolokan jarditzakela ez bakarrik Europak ezagun ditugun austeritate politikak martxan jartzeko duen erraztasuna, baizik eta ustez oinarritzen den giza eskubideen baloreak, nolabait eta momentu jakin batean horiek alde batera utzi ahal izatea. Bide horretan gainera, analisia atalka ere egin genezake, Ipar Euskal Herritik ekin diogu, ez baita komeni ere perspektiba zabala galtzea, edonola ere, esango dugu txamponak bi alde izaten dituela, interesgarri izan da zentzu horretan eskuina hain indartsu atera ez den guneetan, besteak beste, orain Errepublikak hautagaitzak emaitza onak ere izan dituela, eta Euskal Herrira etorrita, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa, Nafarroa ere bai, etira, emaitzak horraintzat hartzekoak Euskal Herria Bilduk lortu dituenak. Gai honi heltzeko, gaiztakeria batekin gatozkizue, eta errealizazioko lagunei eskatuko diogu. Roland Garros eta hauteskunde europearrek zer nolako fusioa izan dezakete, tira, trituradoran sartu, eta hemen duzue, gaurko portadatako bat, kioskoetan aurkitu dugun ederrenetarikoa, europearretako hauteskundeetako emaitza hauek, tira, Roland Garroseko garailaren azpian kokatu dutelako zenbaitzuk, akaso, ez dakit, emaitza zenbaitzuri beharra dinako tokia ez emateko. Eta bagatoz, alderdi sozialista, PSE, PSOE, kasu honetan, eneko handu eza, tira, garaipen itxura batekin bai, baina kaso, aipatu beharreko Euskal Herria Bilduk aurre hartu diola Eusko Alderdi Jeltzaleari. Historikoki, bere buru oso Europe hartzat hartzen duen alderdiari hain zuzen ere. Nola ikusten duzu, Maider? Ikusten dute joera baten ondorio ere bai, eta behar bada pentsatzen zuten naiz eta seguru nago barne sondeoak bazituztela emaitza txarrak emango zizkienak jeltzalei, eta hori bete da. Ez dakite uste zuten okerragoak izango zirela, horren inpresioa ere badukat, beti pentsatu dugula azkeneko hauteskunde zikloan emaitza definitiboki okerragoak lortu ahal izango zituztela jeltzaleek, hau da, ez ziotela eutxiko 5 eskainuri, ez zutela hain erraz legealdian buru izatea lortuko legebiltzarreko hauteskundeetan, eta Pradales ez zela lehendakari gaui hautatua izango.
eta orain aukera bat zutela Europara ez sartzeko ere, eta azkenean eutsi egin diote horri. Beraz, nik uste atzotik gaurrerako diskursoa ere aldatu dela, uste atzo Ortuzarrek egin zuela, orain arte egin duena, hau da, autokritika gutxi eta abstentzioari buruz, alderdia bozkatu izan duten horien abstentzioan jarri jomuga. Eta gaur itxasoatu txaila da atera da, nola baiteko autokritika tonu gehiagorekin, egia esan alderdia badagolako eraldaketa prozesu batean, eta asmatu beharko dutelako tekla zein den, ohituta daudelako hegemonia izatea, eta orain erakusten dutelako emaitzek hori ez dela hain horrela. Sabin Etxean gauak luze jo du, ez dugu zalantzarik, aurreko hauteskundak orain gutxi, autonomikoak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gobernu hori osatzeko, aurretik legebiltzarra osatuta, gau luze izan zuten, eta bart gaueko oraindik ere luzeagoa ziurrena ikusiko dugu. Zer nolako ondorioak izan ditzaken guzti honek, hainbaten ahotan izan delako, akaso, Ortuzar Urkullurekin batera ere pixkanaka jubilatuko ote den, ikusiko dugu, Arnaldotegi pozik ikusi dugu, garaibateko politikarien belaunaldi baten, ez dakit azken momentuak ere izango ote diren, maitasun guztiz, Afrika eta lagintxo bat ekarriko dugu, ez da gau erraza izan, inon, eta edabide hainbatetan alako momentu hunkigarriak gutxi ditu bart gauekoak, ze akaso ohituta ez daude, Sabin Etxean bakarrik ez, beste zenbait edabidetan, Eusko Alderdi Jeltzalea 3. indartzat hartzen. Akaso horrek ere, halako urduritasun puntu bat ere eragin zuen bart gaueko zuzenekoetan. Lo que ustedes han elegido por cada uno de los territorios. Empezamos por Álava. Bueno, parece que a estas horas de la noche estamos viendo el mapa de mayorías. Ez dugu Maider estuasunean jarriko, maitasun guztiz esan da bezala, ETV-ko lankideoi, baina egia da, une politak utzi izkigula, ze hainbeste grafiko aldaketak eta aldaketak ere sakunak direnean hankasartzeko beldur punturi ere izaten da, ezta? Ezoikotasun horretatik eta ea nola atera da ataka honetatik Baeta Anderea. En Euskal Herria ha ganado en la comunidad autónoma vasca, fíjense, con respecto a 2019, donde ganó el Partido Nacionalista Vasco. Pero yo creo que este mapa está mal, evidentemente. Mapa egia da, zuzenda bilela eta akaso azalpena ere interpretagarri geratu da, eta ETV-ko aurkezle gidariak aipatzen duena da, halako saltxa horretan, ea ez den esango berez ez den zerbait, naiz eta boto aldean nahiko urria izan, nola kostatzen duen hegemonia galdu duela alderdi batek prime timean esan behar izatea, eta gainera zuzenekoan improvisazio une handi batean horrek izan ditzaken erresaka guztiak aintzat hartuta azkena da, barkatu Afrika, barkatu. En Álava ha ganado el Partido Socialista, en Vizcaya ha ganado el Partido Socialista y en Guipúzcoa Euskal Herria Bildu. Este sí que es el mapa de mayorías de la comunidad autónoma vasca por territorios. La primera fuerza, lo hemos visto antes en el genérico, Euskal Herria Bildu, pero desgranado por territorios. En 2 territorios ha ganado el Partido Socialista y en 1 Euskal Herria Bildu. Y luego hay que fijarse en el porcentaje de votos porque es mínimo, pero ya lo analizaremos mañana en el Teleberri con más tiempo. Eta alaxe, gaur hemen gatoz, tarte gehiagorekin egia da, etzela gau erraza izan, bart gauekoa, datu festa handia zeuelako, eta datu portzentai horietan, garaile zein dago lehen postuan, bigarrenean tartea, ez dakite, Maider, lagundu jazu, ataka honetatik ateratzen, sare sozialetan alako gauzek bere bide egiten dutelako, eta badakizu, tarte honetan, sare sozialen eta telebistaren arteko zubi egitea dagokigu eta tira, hau badabil bolo-bolo, ez da zer esan eman du. Bai, eman da, badelako ni atzo esaten saiatzen ari nintzen zerbait, dela Europako hauteskundeak irakurri ditzakegulako beste bakoitza bere tokitik, orduan gauza bada zein emaitza izan dian Europan, beste gauza bada gugan eragina duten Frantzia eta Espainiako estatuetan zen izan den jolasa, kasu honetan, Macronek hauteskundeak deitzea, eta Espainiako kasuan nire ustez PP-kalako alternatiba argirik ez
demostratzea, edo ez behintzat Sánchez Espainiako gobernura eramaten ari denaren narratiba horretan sakondu ahal izateko, eta gero gurean ze eragina duten, eta Ipar Euskal Herrian eragina da ultraeskuina nagusi izan dela, eta hori kezkagarria dela, eta ja da EH bai atera da diskursoa eginda, irakurketa eginda, atzoko emaitzek zer esan duten, eta beste bat gauza bada, Hego Euskal Herrian, bai Euskal Autonomia Erkidegoan, eta baita Nafarroan nolakoak izan diren botoak. Eta hor, esan nahiko nuke, Hego Euskal Herria kontuan hartuta, Alderdi Sozialistak orain Errepublikari atatzen dizkiola 25.000 bat boto, beraz ez da horren beste, eta alderantziz orain Errepublikakek Zeus alderdi jeltzalea dagoen koalizioari atatzen dizkiola 74.000. Beraz, porcentajeetan ibili behar baino dago, dena dependitzen du ere zein den gure neurria. Euskal Autonomia Erkidegoa ote den, eta hor bai, arrazoia du baetak 2.000 botoko aldea dagoela orain Errepublikak eta Alderdi Sozialistaren aldean, baina hala ere EAJ geratzen da EH Bildutik 30.000 botora, ez? Orduan, ez dakit, puntu edo zifra horiek ere dependitzen du nola azpimarratzen ditugun, eta ulertzen dut, bakoitzak bere aldera azpimarratzen dituela, eta zilegi dela ere analizi horiek egitea. Gauzak honela, segi dezagun, analizatzeko beste datu batzuk. Iturgaitz jaunak ez duela eserlekoa edo jarlekoa izango, ez da den. Hain hona izango Alderdi Popularrean, txamponaren bestaldean berriz, Albize jaunak bai, eta esango duzuen orde Montreote da. Zoritxarrez ez genuen honi buruz hitz egin nahi, baina gauzak honela esan dizugu, eskuin muturra eta ultraliberal ez dakigu oso ondo ultrakatoliko, hainbat bakoitzak beraz izena dauzka, bere tokiare bilatu dutela, eta argi ganberako jarlekuak immunitateare badakarrela, eta horrek arrisku dezentekoak ere badauzka. Edo nola ere, lankide eskatuko dugu. Lagundu guzue, Albize hau norden azaltzen geure publiko sutsuari, guazen azteko eta behin, ez dakit, irudia ere aintzat hartu zazue, atzean zinemagintzarekin ere zenolako lotura edo sare sozialekin, askatasuna bezalako kontzeptuekin, nondik ekingo diogu. Albize jauna, hoxe duzue. Porque aquí no somos tiranos, aquí respetamos la ley y la democracia, y aplicando el Código Penal más vale que te escondas en un manitero porque te vamos a meter en prisión. Eta ez hau bakarrik, badirudi, eta zera egingo dizugu, espetxera sartuko zaitugu, baina beste dozin esaldirekin ordezkatuta ere, berdin zetorkion ondo, badakizue, zoiko hautagaitza batekin, aurrekuspena izan bazutela, baina nik uste dute hobeto atera zaiela, zoritxarrez, eskuin muturra, eta esango duzu, eta ze jende da alderdi honetakoa? Goazen zerrendari tiraka astera, gauen esate baterako ze jende mota zegoen diskoteka batean emaitza hauek ospatzen. Eta ikusten duzue, zentzu horretan gainera hautagaitzaren izena zein den, bukatu da festa, baina diskoteka batean ospatzen, eta nor eta kasualki, auzietegi gorenean errugabetu edo bintzat absolitu berri duten personaiak ere ez dira falta izan, eta ez dakit, eskuin muturraren ez dakit kapa ilunenak ere hortxe, agerian geratzen hasi direnak. Bukatzeko, beste ezaugarri bat, nor de Montreote dira, azte horier bezalako plataformak ezagunak egin dira, karri izan dizkizueguna gainera. Besteak beste, haurdunaldia eteteko Madrilen den klinika azken urte luzeetan jazartzen duen plataforma. Euskal Herrira ere etorri izan dira, ez ezaguna aztu, emakumeok geure gorputzengan erabakitzeko dugun burua asketasun horren aurka egiten duten mugimendu ultrakatolikoa direla. Por eso es tan importante Aztoir, por eso es tan importante que una de las personas que estéis aquí luchando contra una marea informativa, mafiosa y extorsionadora que dice y que normaliza cuestiones tan graves como el asesinato.
Alaxe, eskoi muturra, mentxe duguna, Maider. Denbora agortzen ari zego, baina ez dakit, honi buruz ze aipamen egin nahi duzun, eta bigarren galdera ere txertatzen dizut, lotu nahi badituzu. Varoufakis ere izan da kanpaina honetan, eta argipen batzuk ere eman dizkigu. Argi, ze hau uste duzuena, baina askoz okerragoa da, kapitalismoa bera ere hiltzen ari da, ultraliberal hauek, edo eta Milei bezalako ez dakit anarko astu egin zaite zehazki nola izendatzen duen bere burua, teknokrazia ez aratago dijoan kontu batzuei buruz badatorrizketan, gutxi batzuk bere plataforma digitalak edota uinen jabetza izan badutelako, munduaren gobernagarritasunean zuzenen eragin dezaketela. Eta gu berriz, Maider, denbora galtzen, hauteskunde europear hauei begira, egia da, baten batzuk jarlekoa izan da, soldata ederrasko bat izango dutela eta kasu honetan immunitatea, ezta? Bai, eta nik uste horren bila zebilela ere albize, agitadore sozial bat dela esan izan oidun, nik konparatzen dut El Salvadorreko Bukelerekin egin dituen adierazpen batzuengatik, eta niretzako beldurgarria da, beldurgarria dira bere proposamenak, baina beldurgarria da ere nola honek egiten duen Vox, ezakit Vox zintzo egingo duen, baina PP-ko ultraeskuinenak ere zintzo egiten dituen, edo gauza bera gertatzen da Frantzian, Le Penen alderdia baduelako oraindik eta aurpegi ilunagoa duen Erik Zamurren alderdia, eta beraz iritsi da momentu bat nun joko demokratikoan lekua duten ultraeskuineko diskursoek oraindik eta muturra gora doazen sensibilidade politiko fascistak daudelako. Eta hori guztia gertatzen da eskubian, ezkerrean gero eta zatiketa gehiago eta ezintasun gehiago dauden momentuan, ez berriki esan den jakinarazi den kontua da Yolanda Díazek uzten dula Sumarreko buruzagi izateari, naiz eta lan ministro izaten segituko duen. Eta horrek erakusten du, proiektu horrek ez daki porrot, baina bintzat uste zutena bezain besteko tiroia ez dula edukiko, eta Varoufakisek ere hitz egiten zuen preseski elkarrizketa horretan, bai hitz egiten zuen ez kapitalismoaz edo neoliberalismoaz, baizik eta godeikrazia batetaz edo, zuk aipatzen zenituen enpresa horien jokatzeko moduan nolabait baitzen gaur egun eramaten zen, baina horri buruz hitz egiteaz aparte ere hitz egiten zuen Europako ezkerraz, eta nola ikusten zuen ezkerra, eta orain Varoufakisek proposatu du alderdi berri bat edo tendentzia berri bat ikusteko dago, esan edet, oso frakzionatuta dagoen ezker batek ea posible duen, eta hori da Frantziako insumiso Mélenchonek eskatu duena gaur ere, balortzea ezkerra batzen proiektu komun baten baitan ultraeskuina eteteko. Eta hori da nik uste Frantzian, Espainian, Europan gertatzen dena. Gauzak honela, ez da, ez lan makala izango duena esango dugu ezagite ezkerrak edo behintzat ultraeskuin honi freno jarriko dion oroz, guzti honetan, eskuzabaltasun politiko bezalako kontzeptuak behar beharrezkoak izango dira, gutxienik ere buru osasuna eta osasun politikoa ere bermatzeko muga honezkero gehiegi gaindituta dugulako eta ez ote gara atzera egiten ari eta garai benetan zailetan atarian egon gerra hotzara epatzen dute zenbaitzuk, noren artean baina, tira, izango dugu aukera gehiago honi buruz hitz egiteko, biharamun honetarako nahikoa. Ondo baderitzozu, Maider Galardi, ikusi dugu jende batek presa izan duela, akaso gertatzen ari denaren kontzientzia oso aktiboa, eta belatxau entzun dugu. Parlamentuko atarian, zenbaitzu honezkero oso kezkatuta daudelako, parlamentu hori izugarri handia dela, esango dizuegu gainera, beraz asko eta asko dira, Europako Parlamentuaren inguruan lanean dihardutenak, goi funtzionarioak, baita Euskal Herritik bertatik ere joandako ugari, ea honek ere zer nolako eragina duen enpresa publiko handi bat ere badelako Europako Parlamentua, ez nahiz luzatuko, Maider guztia uzetorren belatxau entzun dugula. Ez da, sare sozialetan entzun dugun bezala xeba, ona ere ekarriko dugula. Eskerrik asko, beste behin ere, hain fin eta zuzen izategatik, kolpez kolpe antenatik aten, Maider, eskerrik asko gabon.
Eskerrik asko zuei, astero leku egiteagatik. Aio. Bota eta bota, agorretik bezala estrigorretik. 20 minutuan, tosunak aldiko aterako. Eragina izango du. Aurreratu daiteke, tituloa bi hauen artean dago. Bizkaiko txapeldun eta txapeldun ordearen artean, hala dira. 23 palada. 23 palada. Agertu eta desagertzen dut. Zoragarri ere. Baina esango duzue itxaso handi sakon zakar honetan euskaldunok aurrera segitzen dugu eta euskal emakumeok zer esanik ez, beti bezala ohituago gaudelako. Akaso geure anbotoko dama arraun lagunakeko, arraunik gabeko arraunlaria da, gure ez dakit besarka da, ore gure idolo berria, badugu honezkero kolpez kolpen, noski baietz. Eta antzematen da eza, agur esatera bagatu zela, Anestesia talde Gipuzkoarrak azenolako kontzertu txarra puska eman duen Arabako hiriburuan, asteburu honetan, Jimmy Jaseko ez dakit laguna guztiak pozarren unkituta, eta esker honez noski baiez, azien eriotza badakizue, pandemia bakarrik ez, osasun arazoek ere zenbat baldintzatu duten, azken garaietan Anestesiaren zuzenekoen bira eta ekoizpena, tira, azken eriotzari aur esan diote, bukatu dute bira, izango dute da, aukera gehiagorik ikusteko, ikaragarrizko zuzeneko eta honekin bagoaz, egoteko aukerarik izan etzen duten eontzako, hementxe duzue hain mitikoa den euskal musikako erreferentzia, Anestesia taldea eta esker honeko hitzak, baita euren aldetik ere eta gu bagoaz gaurkoz nahiko ez dugulako tarte gehiagorik badakizue bihar hemen izango baituzue, zuek ere bai, kolpez kolpe antenatik alkagun pasa, mila esker hor bestadan